Ahotsa.info. Bagoaz orain Miarritzera, dakizuen bezala kontragailurrean parte hartzera, eta gure asmoa bada frogatzea, azkenean beste mundu bat posible dela, eta gauzak antolatzeko justizia eta giza eskubideen atletikan badagola beste aukera bat, eta ez aurkezten nahi dugutena. Eta zer topatuko duguan? Han itzaldi eta foro asko egon behar dire, hauek guztia jorratzeko, eta beste gure asmoetako bat bada zera sareak euntzea nazioarteko gizarte mugimenduen artean. Larun bateko manifestazioa izango da Euskal Herria mailan, eta jendetza etortzea espero dugu, zeren Euskal Herriak betidanik frogatu egin du elkartasunaren zera hildoan nolakoa garen, eta zera horren hildotik nahi duguna da erantzun zera potente bat aurkeztu. Ahotsa.info.